Bueno, atxaldeon denei, ongi etorri gaurko Iratzar kafeak saiora. Gaurkoan hemen bildu gara maskulinitate hauskorren gaia lantzeko, ni bai Fresnedo naiz. Tania Sir, Arizkorreta. Eta, bueno, gaurko saioak ordubeteko iraupena izango du, eta nolabait, gaiari heltze arren, has gaitezen pixkat hitz egiten marko orokorretik, ez? Zer da maskulinitatea? Inkluso zertaz ari gehan maskulinitate hegemonikoaz hitz egiten dugunean, ez? Hasier, nola ikuste duzu? Vale. Bueno, hori, maskulinitate hegemonikoa esango nuke dela patriarkatuak defendatzen duen maskulinitate eredu bat, ez? Azkenean, patriarkatua itxura aldakorra du, denbora zehar, lekutan zehar, badu nolabaiteko erresilientzia patriarkal hori, ez? Moldatu egiten da, beste egoera batzutara, beste errealitate batzutara, eta maskulinitate hegemonikoa dela edatuena dagoena, ikusgarriagoa dena, ez? Eta zapaltzailea dana baita ere, patriarkatuaren forma hori defendatzen duen maskulinitate eredua izango zen. Nola, esatearren momentuko maskulinitatea, ez? Eta nola maskulinitate hori egokitzen dan, ez? Momentuan dagoen testuinguru horretara, ez? Hori da. Izan ere, nik aipatuko nuke nolabait maskulinitate hegemonikoa, gaur egun bizitzen ari gehan maskulinitate hegemoniko hortan ematen ari dela nolabaiteko hibridazio moduko bat, ez? Nik uste dut askotan eta ezker mugimendutan eta seguraski gero sartuko garela gai hortan, baina askotan iruditzen zait maskulinitate hegemonikoaz hitz egiten denean jendeak ulertzen duela maskulinitate hegemoniko horren sinonimo zuzena maskulinitate tradizionala dela, ez? Edo behintzat horrekin parekatzen du. Eta askotan, zutabiok segurazki zue bai ibiliko zela hortan, lanean gabiltzanean jendearekin eta eragile sozialekin eta gizonekin zuzenean, nik uste gure lana eta gure ardura eta ezker mugimenduaren ardura bai dela nolabait bereiztea eta ondo ulertzea zer den batetik maskulinitatea, zer den bestetik maskulinitate tradizionalak bultzatzen dituen estereotipo eta mandatu horiek guztiak, nolabait heteropatriarkatuaren zerbitzura dauden horiek guztiak, eta bestetik zer da maskulinitate hegemonikoa, ez? Eta nik uste dut zentzu hortan arriskutsua dela nola bizitzen ari garen gai hau, ze hegemonia hori batez ere ezker mugimendutatik bizitzen dugu oso modu urrunetik bizitzen dugu. Nola ez gaudenez hegemonia ez politikoan, ez ekonomikoan, ez sozialean askotan, ez? Uste dugulako ez gaudela, aztertu beharko genuke zein den ezker mugimenduen osasuna eta testuinguruan arabera ere bai, baina uste dut saiatzen garela erabiltzen ere bai hegemonia hori hitza bera, nolabait maskulinitate hegemoniko horretatik aldentzeko, ez? Nik uste dut hor dagoela trampa moduko bat. Eta bestetik bai, uste dut, aldentze hortan, saiatzen garela batzutan justifikatzen, hor dauden hainbat jarrera matxista direnak eta batzuk oraindik ere lotuta daudenak maskulinitate tradizional horrekin, ez? Orduan, bai bizitzen ari garela nolabaiteko berdintasun faltsuaren paradigma bat, ematen du berdintasunean bizi garela, aurrerapen nahikotxo izan ditugu, eta bai, zertxo baite aurreratu dugula, nolabaite esateko, baina igual ezain beste izaera strukturalari dagokionean, ez? Orduan, uste dut hor badagoela berendik ze aurreratu. Bai, guztiz adoz. Osea, azkenean errexena da besteena seinalatzea, zurea txuritzeko nola baitez, baina argi eduki behar dugu maskulinitate zapaltzailea ez dela bakarrik bat, ez dela bakarrik hegemonikoa edo tradizionala, ez da bi, badaudela beste batzuk, ez azkenean botere ardatz asko daude eta maskulinitatetik alditugu beste eredu batzutik
hori, zapaltzailea izan, ez? Niz orain gogoratzen du, baina bazegon, ez dakit zeinek esan zuen, baina bueno, daudela nolabait hiru zutabe bezala, maskulinitate ez hegemoniko zapaltzaile egiten duena, maskulinitatea dela ez izatea dira hiru negazio. Dira, ez izan ume, ez izan emakume eta ez izan marikon, ez? Orduan, klaro, nahiz eta horietako bat ez eduki, jarraitzen duzu zapaltzailea izaten, ez? Eta orduan, bueno, agian jarritzen dugu nola aurre egin, ez? Gauza hori, baina hori kontuan hartzeko da. Ez dagoela bakarrik maskulinitate zapaltzaile eredu bat. Bai, eta izan ere, horrekin lotuz maskulinitate berriak ere asko entzuten dira, ez? Maskulinitate, ematen du, baduela maskulinitate berri batzuk eta maskulinitate zarrak izan daitezkenak, ez? Nolabait gure hizkuntzarekin paralelismo bat egitearren, hitz egiten dugunean euskaldun berriez edo euskaldun zarrez, hitz egiten dugu, oraindik ere termino horietan, bueno, ikusi dugu horrek ez digula ezer onik ekarri, esan nahi dut, kategorizazio bat ematen da, Claro. baina politikoki ez da estrategikoa hizkuntz nolabait politikei buruz ari garenean, ez? Nik uste dut, kasu honetan eta generoa kontuan hartuta ere, kontuan hartu beharko genukela, bueno, hasi behar garela ez hainbeste hitz egiten gauza berrietaz edo zarretaz, baizik eta egungo estruktura sozialetan presente dauden gizonetaz eta gizon horien maskulinitateaz, baino ez bakarrik maskulinitateaz, ez? Eta hor ikusten dut beste ertz gatazkatsu bat gai honi, ez? Askotan eta gaurko kasua ere bada, guri deitzen digute maskulinitateen inguruan hitz egiteko, ez? Normalean gizonekin lanketaren bat egin behar denean, ez? Eta nik hor ikusten dio lehenengo akatsa. Ze uste dut batetik maskulinitatea ez dela gizonon jabetza bakarrik, eta bestetik nahazten dugula maskulinitatea gizon izatearekin, ez? Hau da, subjetibitate batekin. Orduan, nik uste dut estrategikoena momentu honetan litzatekeela hitz egiten hastea gizontasunaz, eta bai, nola maskulinitateak laguntzen duen modu simboliko batean gizon izatearen identitate hori eraikitzen, argi dago, maskulinitatea horretarako pentsatua dagoela, baina estrategikoan litzateke hastea nolabait lantzen gizontasuna ikusteko berdin dio maskulinoa edo femeninoa den gizon bat, nola gizon hori kokatzen den estruktura sozialetan eta nola laguntzen duen iraunarazten patriarkatuak bultzatzen duen dominazio, sumisio logika hori eta desberdintasun hori guztiak generoen artean, ez? Hau esaten dut, bueno, aipatu dut, maskulinitatea ez da gizonon jabetza. Baina bestetik, maskulinitatea hitz egiten dugunean ere, ahaztu egiten ditugu bestelako gorputzak, bestelako identitateak. Nik beti esaten dut, maskulinitatez hitz egiten dugunean, irudikatzen ditugu emakume heterosexual, lesbiana, boierak, bisexualak, irudikatzen ditugu maskulinitateen bueltan gizon lumadunak inkluso nahiz eta femeninotzat hartu. Nondik abiatzen dugu lanketa ere beharrezkoa da, ze bestela falta zaigu ikuspegi zabalago bat eta ari gara indartzen orain arte izan dugun ikuspegia dela ikuspegi heterozentratu bat eta oso androzentrikoa, batez ere maskulinitateen inguruan hitz egiten dugunean, ez? Baina gizontasuna niretzat, pertsonalki, uste dut hori dela erronka, ez? Eta esain beste maskulinoa gara, o ez gara maskulinoak, ez dut uste feminismoak azken hamarkadetan lan egin duen emakumeen alduntzearen inguruan feminitatean feminitatea mahai gainean jartzen, ez dut uste hori egin duen feminismoak, orduan ez dauka zentzurik guk, nola baiteko lanketa egin behar dugu, maskulinitateetatik hastea, ez. Emakume subjektua lantzen badu feminismoak, guk landu beharko genuke gizon izatearen inguruko subjektutasun hori, ez? Eta esain beste maskulinitatea eta feminismoak lantzen badu ahalduntzea eta boteretzea, guk landu beharko genuke kontrako bide bat eta ahulduntzea ez bada desboteretzen moduko bat o prozesu bat abiatu beharko genuke. Claro. Ez? Bai, hori azkenean hasiera puntu desberdinak dira eta norantzko kontrakoan, ez? Iristeko helburura dela berdintasuna edo parekidetasuna, ez?
Baina bai, guztiz ados, bai, esan duzunarekin berria, zarra, azkenean dira rangoa ematen dizun zeo zer, ez? Ba, berria, hobeagoa da, zarra baino, eta bai, guztiz ados horrekin. Bueno, bagoaz berotzen, pixka gaia. Bakat beste galdera bat, Asier, Bai. eta galdera da, argi dago azken urteotan erreakzioak egon direla, erreakzio batzuk egon direla eskala globalean, ez bakarrik Euskal Herrian, ez bakarrik maila lokalean, eta erreakzio horiek batez ere eskuin muturretik hasi direla, ez? Nik ez nuke esango, eta orain sartuko gara, baina argi dago erreakzio bat egon dela, edo mugimendu erreakzionarioek etengabe hartu dutela edo hartzen ari direla nolabait, bai feminismoa, bai berdintasuna, bai gai hauek guztiak. Eta inkluso familiaren defentsa edo balio tradizional horien defentsa. Orduan, galdera litzateke, zure ustez zenbateraino du pisua zentzu hortan maskulinitate hegemonikoak edo maskulinitateak berak? Bai, badu pisua, bai, noski, azkenean ekosistema hori behar du mantentzeko, ez? Elkar elikatzen dira, ez? Kapitalismoarekin batera, eta baina hori, esan duzuna eskuin aldetik etortzen dana, hori baita nire ere txirriatzen dit pixka bat. Ze, badaude defendatzeko era asko, ez? Badaude era sutilak eta badaude era konkretuak eta aurre egitea, ez? Eta batzutan erresistentzia horiek egiten dira inkluso nahi gabe, ez? Ateatzen da, erreakzionatzen da, hori, zure boterea edo privilegioa ikusten duzulako kolokan eta ateatzen da. Eta, defentsa tradizionalen familia, azkenean, zuk sortzen baduzu, familia nuklear, heterosexual, betiko, tradizionala, ari zean nolabait baita ere hori sustatzen eta hori mantentzen, eta hori ikusten da eskuinean, ezkerrean, eta edozein lekutan. Eta horren horri kontra ez egitea, baita ere nolabait, bermatzea, eta orduan, azkenean, maskulinitatea horren gainean eseri egiten da, bere tronoan, eta gustora dago, orduan, bada horren aliatu bat, ez? Nire ustez, hor komodo dago, eta hori defendatuko du, ahalik eta denbora gehien. Beste forma batean kokatu arte, kokatzen bada, bestela defendatuko du, bai. Bai, hori esan behar nizun, askotan asko zentratzen gara bestean, lehen hitz egin dugu bestekotasunaz, edo alteritateaz, edo ez, hortaz. Kasu honetan ere, nirik kezkatzen diana da justuki zentratzea eskuin muturrean. Nik uste dut zentratu behar garela, eta tengabe, egon behar garela nolabait, ez, alde hortara begira ikusteko zer egiten duen muturreko eskuinak, baizik eta eskuinak orokorrean eta zentruak ere bai, ez? Baina argi dago, gai honi dagokionez badela beste estrategia bat nolabait alde batera uzteko gure ardura, ez? Eta esateko ez, eskuina dago eta eskuina da tradizionala eta eskuinak indartzen du patriarkatuaren interesak eta gu gara ezkerrekoak antikapitalista gara, feminista gara eta ez dugu horien molde berdinean jarduten. Orduan nik uste dut hor egin behar dugula autokritika moduko bat, ez? Ze, igual hemen planteatu beharko genuke galdera litzateke zer gertatzen da eraldaketa sozialista edo eraldaketa feminista nahi dugunon artean familiaz hitz egiten dugunean, ez? Nola eraikitzen dugu familia? Nola eraiki baino aurretik nola ulertzen dugun familia, ez? Eta nola eraikitzen ditugun harreman guztiak, horien bueltan sortzen diren instituzio sozial horiek guztiak, eta zer indartzen dugun. Nik uste dut hor dagoela gehien bat gakoa. Eta azken urteotan, nolabait gabiltzala edo feminismoa dabilela zaintzaren inguruan hitz egiten eta zaintza sareen inguruan hitz egiten, momentu honean gaude gizonon kasuan aztertzeko nola indartzen dugun gure papera gizon bezala, gizon izate horretatik, subjektibitate horretatik, familiaren baitan, nola hausten dugun paper horrekin eta nola sustatzen ditugun familia zarago edo familia nuklear hortaz haragoko bestelako sareak ez bakarrik emakumeekin eta logika sexu-afektibo batetik, baizik eta gizonekin ere bai, ez? Sare horiek nolabait indartzea
interesgarria da. Bai. Bai. Bueno, Vale. Orduan, bueno, jarraituko dugu beste galdera batekin. Vale. Bueno, ikusi da honen aurrean lanketa batzuk daudela, prozesu batzuk daudela, eta horien baitan badaudela bueno, gizon taldeak deitzen zaion bueno, kolektiboei edo mugimenduei, ez? Orduan, bueno, pixka bat hori konkretatzearren, galdera izango da, zer esan nahi du gizon taldeaz ari garenean, talde mistoak dira, zeintzuk dira berdintasunaren aldeko gizon taldeen ahultasunak eta zereginak. Bueno, interesgarria niri, bueno, behintzat, interesgarria dutzen zait, ahultasunen inguruan hitz egitea, ez? Lehen aipatu dugu, zaurgarritasuna dela gizonok daukagun erronketako bat, behintzat hor jartzea fokoa, baino egia esan nik ez ditut asko, edo behintzat ez dute asko ezagutzen gizon taldeen errealitatea, baino aitortza bat egitearren bai egia da Euskal Herrian azken hamarkadotan sortu diren, modu lokalean sortu diren gizon talde horiek lagundu dutela nolabait konpromisotik berdintasunaren bidean hainbat gauzetan, ez? Eta nik zentzu hortan bai egin nahiko niekela aitortza bat. Baina bai egia da, nahiz eta konpromisoa egon eta bueno, maila lokalean eraiki, ze nik uste dute lokaletik askoz modu kokatuago batean lan egin dezakegu gai hauen bueltan eta beste batzuen bueltan ere bai. Uste dut gizon taldeetan, eta ez dakit nik estereotipoa den nik behintzat daukadana edo inkluso aurreiritzi bat, baina nik ezagutu dituan gizon taldeak ikusita, bai uste dut gehien bat zentratu direla asko emozioen lanketan eta elkar erantzunkizunean, ez? Lehen aipatu bezala, gehiago maskulinitatearekin lotutako gaien bueltan zentratu dira eta esain beste gizon izate horretatik eta horrek dakarren guztiarekin modu estruktural batean, ez? Orduan, maskulinitatean zentratzen bagara eta gizon talde asko zentratu badira maskulinitatean, azkenean sortzen duguna da nolabaiteko borroka moduko bat, baina oso arlo indibidualetik, ez? Norberaren burua aztertu eta norberaren zea hortan gelditu eta ez eman azkenean urrats kolektibo bat, ez? Edo aurrera pausu bat kolektibo bat izango dela. Nik uste dut gizon taldeen nolabaiteko ahultasuna, ez dakitola deitu, baina bai, izan daitekeela horixe, ez? Eta gero bestetik, bai ezaugarri lokalak izan dituztela kontuan, testuinguruan arabera, herrian arabera, eta zentzu hortan anitzak izan direla, baino nire ustez nahiko talde homogeneoak izan direla, ez? Eta homogeneotasun horren baitan hainbat ezaugarri kokatzen ditut, batetik gehien bat gizon heterosexualak izan direla, hori batetik. Bestetik, bai izan direla gizon batzuk zeintzuk ez diren eroso sentitu beraien biografian zehar maskulinitate tradizionalaren molde horretan, ez? Edo ez dutela hori erreproduzitu izan nahi. Eta aipatu bezala, gehienak heterosexualak izan da, asko egonda, oso presente egonda aitatasuna ere bai, heterosexualitatea aipatuta ere, askoren bikoteak militante feministak izandakoak dira eta batzuen kasuan inkluso gizon taldetan egotearen konpromisua hortik etorri da, ez? Presio modura parte hartu dute gustora, nahi zutelako modu kontziente batean eta konpromisotik, baina bai egia da, bueno, hor ere gizon taldetan egon dela horrelako mugimendu bat eta emakume feministek nolabait ere izan dutela beraien bikote heterosexual hortan, beraien bikoteengan presioa eragiteko ardura berriz ere, ez? Eta uste dut hori badela beste ezaugarritako bat gizon taldeena. Eta bukatzeko, ezaugarri komunena da justuki ezker ideologian kokatzen diren gizonak izan direla, ez? Orduan, bueno, homogeneoak izan dira talde horiek, gauza batzuk igual positiboki baloratuko nituzke, igual beste batzuk ezain positiboki, baina bai uste dut urrats bat eman behar dugula modu kolektibo batean eta ez dakit inkluso
batzutan zentzua daukan subjektu baten bueltan antolatzea gizon garen heinean eta subjektu unibertsala berez garen heinean, ez? Hor dauzkat zalantzak. Orduan, ahultasuna baino gehiago izango zen arriskuak, ez? Bai. Arriskua, bai. Ni ere ikusi ditut arrisku hauek eta bai agertzen dela oso errez eta oso arriskutsua da elementu terapeutikoa bezala, ez? Azkenean, badago irekitze bat, individuala, badago elkarbanatze bat eta gertaliteke elkarren artean, gizonen artean, azkenean, barkatzea nolabait jarrera matxistak eta jarrera desegokiak, ez? Eta, nola aitortza bat egon niretzako hori da arriskutsuena agian dela, bazegon galdera bat talde mistoak dira, berez ez. Gizon taldeak, gizonez osatutako taldeak dira. Badaude talde batzuk noiz behinka, badago mugimendu feminista lokaleko norbait behaketa bat egiten duena, pixka bat inkarrilatu behar baldin bada, baina berriz ere gaude ez beraien dependente ez, gara. Ni bai eduki ditut esperientzia gehiago gizon taldeetan, eta bai pasatzen dugula denbora asko pentsatzen nola ekidin arrisku hauek eta baina eske azkenean agian hori estrategia bera da pixkat oso individuala eta oso eta bai oso argi dago prestigioa ematen dula. Gizon talde batean zaudela esatea eta lanketa bat egiten ari zerala esatea, ez. Baina, zer hona esateko baita ere, izaten dira, hasiera puntu oso potenteak, izaten dira, eraldaketa bat ere sortzen duena nolabait gutxienez bere inguruan sortu dezakena. Eta nire gustatzen ikustea potentziala baita ere, eraso bat dagoenean, kudeaketan nolabait parte hartzeko gaitasun hori sortzea baita ere, ez? Hori, zuk esan duzuna ez, lantzen da individua eta bar, baina beste gauza batzuk landu daitezke, baita ere, prozesuan nola parte hartu, ez? Egon da eraso bat, eta normalean okupatzen da mugimendu feminista edo emakumezkoak, eta, orain hasi dira prozesu hauek egiten, ez? Baita ere dira beste movida bat. Zer da, onartzen da eraso bat egon dela, eta orduan prozesu bat egiten du, ez? Eta zer da prozesu hori, ez? Paktatzen da, ez? Zer den prozesua, baino zaila da, ez? Esatea lortu den edo ez helburua, eta orain hasi da egiten, hasi da kudeatzen gizon taldeen bitarte, ez? Eta orduan hor, ardura hartze hori oso interesgarria dela, uste dut. Baita ere uste dut ez dagoela inor prest hori egiteko. Horregatik uste dut interesgarria dela hortan jarraitzea potentzialtasun hori pixkat handiago izateko. Baina nik hor ikusten dut funtzio bat gizon taldeena izan daitekena. Baina bere arriskuekin baita ere, bere arrisku oso handiekin. Bai, hori da. Bai. Orduan, hori. Oso ondo. Ez dakit erronka nagusiren bat edo gehiago ikusten dituzun gizon taldeetan. Eta igual, probestu dezakegu gaia salto egiteko nolabait bestelako eragile sozialetara. Nik uste dut, erronkak talde guztietan daudela, eragile sozial guztietan, ez bakarrik gizon taldeetan. Edo bintzat, gero ja talde mistoak diren edo ez diren, hor badagoela ñabardurak, ez? Baina zure ustez sexismoaren aurrean edo matxismoaren aurrean edo konpromiso horren baitan zer nolako erronka nagusi ikuste dituzu zentzu horretan? Gizon taldeekiko. Bai, hasiko gara igual gizon taldeetatik eta gero ja salto egingo du. Bat izango zen oraintxe komentatu dudana, prozesuetan parte hartzearena eta
bueno, eskaintzea, ba hori, zeozer mugimendu feministari, ez bakarrik pasiboki, individualki bere lan egitea, baizik eta aktiboki zeozer egitea. Eta niretzako beste bat izango zen, lehentasuna bilakatzea feminismoak proposatzen ditun aldaketak. Hau da, edozein eragiletan sartzen da ikuspegi feminista eta askotan gertatzen dena da erresistentzia, atzera botatzen dula, zeren eta azkenean feminismoak proposatzen duna da estruktura, harremanak, gauza asko aldatzea. Eta objektibo politikoa nolabait aldendu egiten da, zeren elementu horiek sartzeko behar da denbora, behar da dirua batzutan, behar da gauza asko behar dira, ez? Eta orduan hori lehentasuna ez baldin bada, inoiz ez da sartuko. Ez du huekorik aurkituko benetan sartu ahal izateko, ez? Orduan, nire ustez hor dago erronka bat, dala lehentasuna bermatzea feminismoak proposatzen dituen aldaketari. Zer gero behar da denbora batez ere probatzeko, aldatzeko, eztabaidatzeko, baino lehentasuna bilakatu behar da. Niretzako eske lehentasun kontua da azkenean. Zuk aipatu dituzula erresistentziak, nik hor erresistentziak identifikatzen ditut eta gainera oso maila altuan. Eta maila altua aipatzen dudanean, erreferentzia egin nahiko nioke erresistentzia pasiboei. Erresistentzia aktiboak oso ongi ezagute ditugu, ez? Eta parez pare daukazunean gizon bat, eta, erresistentziatik hitz egiten duzunean, edo erresistentziatik zalantzan jartzen duenean neurri bat, edo zalantzan jartzen duenean dena delako hori, bintzat, mai gainean jartzen dugu, ez? Baina gero, eta hau da azken urtetan daukadan pertzepzio bat, ez? Nola, hasi garen erresistentzia pasibo horretatik gauzak ez lantzen, ez? Batetik, badakigulako feminismoak hartu duen indarra, badakigulako hor daukagula mai gainean izango dugula eta mugimendu ezkertiarren parte bagara badakigu egongo dela mai gainean eta ezingo dugula saiestu. Hasi gara nolabait erresistentzia pasibo horretatik edo ez ikusirena egiten, edo zuka aipatu duzu bezala beste lehentasun batzuk markatzen eta lehentasun horiek oso ongi argudiatzen eta lehentasun horien bueltako baliabide guztiak antolatzen. Badaude 11 bide, nolabait, gaiari ez heltzeko, eta nik uste dut hor dagoela erronketako bat. Hastea identifikatzen ez erresistentzia pasibo horiek ze identifikagarriak dira. Esan nahi dut, hemen deseroso ez dagoena oso erraza da identifikatzea. Nor den deseroso dagoena, nor dan proaktiboan eta nor ez dan proaktiboa, nor begiratzen dion mai gainean dauden gai horiei eta nork ez dien begiratzen. Hori argi daukagu, baina batez ere zergatik eta zer dagoen horren atzean, ez? Eta zer egin dezakegun, norabide berdinan jartzeko mundu guztia. Eta gizonen artean batez ere, eta beste errenketako bat identifikatzen duenanik, gizonen artean egitea interpelazio zuzen bat, ez? Nik dut hor gizon taldeek bai egin dutela inguruan, askotan, gehienetan, hori delako azken finean beraien papera, baina hori gure errealitate politikotara traslatuta eta bestelako eragile sozialetara eta politikotara traslatuta, nik uste dut hori dela erronketako bat. Hastea interpelatzen gure artean, eta muga batzuk zehazten eta markatzen eta gauza batzuk ez onartzen, ez? Eta ez nabil hitz egiten ari indarkeria zuzenaz edo protokolo bat aktibatu behar denean, edo ez. Egunean, egunero ikusten ditugun erresistentzia horien aurrean, gure artean interpelatzen, ez? Ze ardura ematen du, beti dela emakumezkoena. Eta ez da bakarrik interpelazioa, da lanketa bera askotan ere gaudela begira emakumeei, eta orain zer behar dugu. Benga, esan zuek, ez? Dinamika hau askotan ematen da ere bikote heterosexualen artean. Ez? Emakumeak zerbait leporatzen dio gizonari, eta gizona ez dakit zertaz ari den, baina zertaz ari da, komunikatu, ez?
zein da zure beharra, ni naiz adibinoa, ez dakit zertaz ari zaren, naiz asti bat, ez baina zuzaten. Ja, baina, zu garatu behar duzu kontzientzia bat, kasu honetan feminista, eta kapaza izan beharko zinateke, zuk bakarrik, zure kabuz, identifikatzen ze ari den gertatzen, eta zer dagoen mahai gainean. Eta zeintzu diren zure erresistentziak, eta zeintzu diren zure aportazio positiboak eta proaktiboak, ez? Nik uste hor dagoela gehien bat erronka, ez? Ze hori potentea da ere, bai, arduraren kontua. Karo, bai. Gauza da oso deserosoa dela hori egitea. Dela privilegio galera zuzen bat, ez? Zure kideari esatea, aizu, hau agian ez dago ondo, karo hor kokatzen zea, behian, ez? Edo nire ustez ez? Nire ustez kokatzen zea, kokatu behar zean lekun, baino bai ez dala oso erosoa hori, orduan, karo. Baita, gero, erroaren kontua, ez? Nik uste dut kulpa ere oso txertatu da, oso gorpuztua daukagula, ez bakarrik moral kristauagatik, esan nahi dute Euskal Herrian edo Euskal Herriko kultura politikoan errua oso presente egon da, hori jakin badakigu, Euskal gatazka dela edo bestelako gatazkak direla eta hontan ere, generalen bueltan sortzen diren gatazka eta gerra txiki edo handi edo ertain hauetan ere, kulpa oso presente dago. Eta gizonok ere askotan kulpa horri eusten diogu, gure jarrera batzuk justifikatzeko edo ardura ezartzeko kasuntan ere bai, ez? Orduan, nik uste dut kulpa alde batera utzi behar dugula, gehiago arduratik jardun, ez? Bai. Eta akabatzea hain historikoa den biktima eta biktimario dikotomia horretan hemen ere bai, ez? Ze hori ez da eraikitzailea, ez da planteamendu eraldatzaile bat, ez? Ez emakume ikuspegitik, ez gizon ikuspegitik. Ikustea etsaia aurrean daukazula eta aurrean dituzun horiek guztiak izango direla zure etsaiak kategoria baten baitan kokatzen direlako, hori ez da estrategikoa. Orduan hasi behar garela, intersekzionalitatea dela eta edo kasuan kasuko egoerak irakurrita edo dena delako hori kontuan hartuta, arduratik egin irakurketa batetik, eta bestetik, ez jokatu enbesteko moralismo horretatik, ez? Nik uste dut hori ere badagoela beste erronka bat. Bai, guztiz da, bai. Ez dakit, ondo goaz? Bai. Denboraz, bai, denboraz ematen digu. Igual sartu garela ja, eragile sozialen inguruan edo mugimendu sozialen inguruan hitz egiten, pasako gara hurrengo blokera, eta, kasu honetan zer ari den gertatzen, ez? Euskal Herriko edo bertako mugimenduetan maskulinitateari dagokionez, eta, argi dago Euskal Herrian feminismoak lortu duela, lehen epatu dugu, lortu duela nolabaiteko zentralitatea, baina horrek ere kezka bat jarri dugu mahai gainean, ez? Aipatu dugu, sekulako pedagogia egin du feminismoak, ez? Hortik ere bere arrakasta, azken urteotan lortu duen arrakasta, ez? Oso modu pedagogikoan azaldu du zeintzu diren bere agenda politikoaren lehentasunak eta beharrak eta irakurketa oso konplexuak eta teoria feministetatik eta bar. Eta nola gizonok, ez? Ezkerreko gizonok, eta hemen bai erabiliko dudala adjektibo hori, ezkerreko gizonok nola mugimendu feministara jarri garenean begira, nola guztia zurgatu egin dugun, nola hasi garen irakurtzen, ez? Eta pedagogia hortaz hori guztia probesten eta bar, eta ondorioz nola ere sortu ditugun diskurtsoak, ez? Feminismoaren bueltan, baino diskurtsoak dira. Gero, hori praktikara eraman da nola, hobeto esan da, nola uste duzu barneratu dela gero diskurtso hori guztia praktikan. Wow. Karo, hor gertatzen dena da, erantzun zuzenak
ikasi ditugula, ez, nolabait, eta esaten badakizkigu, eta aliatu bezala aurkeztea erresagoa da, badakizkigulako teoriak, badakizkigulako erantzunak, ez, baina hori praktikan gero zer eraman da. Ba, ez dakit ondo nola erantzun duni, baina bueno, nik ikusi dut badaudela prozesu gehiago, badagola interes erreal bat, baita ere ez bakarrik erantzun zuen jakiteagatik. Baina, bueno, ikusten dut badagola oraindik bidea, badagola oraindik erronka hauek betetzeko, bueno, badagola lan asko. Eta oraindik falta zaigula, esan ditugun gauzak, lehentasunak birpentsatzea, era individualean lanketa bat egitea, baina ez bakarrik, baita ere talde mailan, baita ere proiektu mailan, ez? Ez hiru arlo horiek, ez, interesgarriak dira, nia, taldea eta proiektua, eta hiru hauetan benetan sartzea, ez? Eta, bueno, nik ikusi ez dudana da gizonezkoen atzerapauso hori, atzerapauso zentzu leku hausteko zentzuan, ez? Ikusi dut nolabait bai mantendu dala dana zegon bezala, badirudi gauzak aldatzen dihoaztela, baina ez dut errotik ikusten aldaketa bat. Eta hori da... Orduan nolabait, botere transmisiorik ez dela egon, ez? Ez. Vale. Bai, nik hori aipatuko nuen, esan nahi dut, kontzientziazioa badago. Eta batzutan kontzientziazio hori nolabait sortu dugu, baina oso modu estetikoan. Bai. Ez? Nolabaiteko jantzi bat sortu dugu, baina begiratu behar dugu barrura, ez? Eta jarri gure izate hori, gure izana, autokritikaren bidean, etengabean. Bai. Lehen justuki aipatu dugu, bueno, behar dugu lanketa kolektiboa da. Ahaztu gabe individuala. Bai. Eta alderantziz, ez? Bueno, estrategikoa beti izango da kolektiboa, eta hor sortuko ditugun nolabait praktika berriak, eraldatzaileak direnak, ez? Berritzailea den hori guztia, nolabait desikazten lagunduko digutenak, baldin eta aurretik bakoitzak bere etxeko lanak egiten baditu. Ez? Eta hori emango da arlo individual batean, ezinbestean, ez? Eta boterean aipatu dugula, ez? Nik uste dut hor egin behar dugula gizonok ezker mugimendutan gauden, gizonok boterearen inguruko irakurketa integral bat eta sakonago bat. Lehen aipatu dut, botereaz hitz egiten dugu eta nola, ez? Ikusten dugun boterea patronalean, nola ikusten dugun boterea ez dakize merkatutan, ez? Edo Wall Streeten, edo ez dakinun, edo uste dugu boterea dela, pues bueno, gizon, txuri, burgez, batzuen kontu bat, eta askotan edo gehienetan ere ahaztu egiten dugu, bueno, gu igual ez burgesak, baina txuria gara, eta gizona gara, eta, bueno, pues, azken finean ere hegemonia horren baitan ere kokatzen gara, lehen aipatu dugu maskulinitate hegemonikoa zitzaitarakoan, ez? Orduan, funtsezkoa da hori, eta gero, boterearen transmisioa, bueno, hau, esan nahi dut, klase ikuspegitik beti esan bada, nolabait aberastasunaren banaketa bat egon behar dela, ez? Kapitala bera eta jabetza pribatuarekin bugatu, eta holako leloak eta insignia botatzen ditugunean, hori ere saiatu behar gara trasladatzen generoaren arlora, eta hasi pentsatzen nola banatu generoaren bultan sortzen den boterea. Zea hor ere dago botere bat, eta botere transmisio bat emateko, edo botere hori banatu ahal izateko, galera bat egon beharko da. Eta kasu honetan badakigu nortzuk galdu beharko duten botere tasa hori edo botere posizio hori. Eta gure kasua da, gizonon kasua da. Orduan, hortako prest egon beharko ginateke galtzera zentzu hortan. Eta ez nabil hitz egiten ari galtzaile eta irabazle dikotomia horren baitan. Baina argi dago, hortan behintzat botere posizio horietatik
guk galduko dugula, galdu beharko dugula ordezkaritza, galdu beharko dugula parte hartze kuotak, galdu beharko ditugu gauza batzuk, nahi badugu benetan berdintasun erreal bat, o parekietasun hori lortzea, ez? Nik uste hor dagoela gakoa eta hor, begiratu behar dugula, itxoin gabe, emakumeak etorri arte guri ezer eskatzera. Ez? Nik beti izaten dut. Garraio publikoan ja kultura bat sortu dago. Autobusetan badakigu adineko pertsona bat igotzen dena autobusera lagatu behar diogula gure eserlekua. Adina kontuan hartuta. Vale. Edo emakumea ordun bada. Edo ez, gurpil aurkildunean igotzen bada pertsona bat. Ez dugu itxoin behar pertsona horrek guri eskatu arte gure eserlekua. Automatikoki ja eskaintzen diogu, egiten ari garelako irakurketa bat pertsona horren zaurgarritasun egoeraren inguruan. Eta egiten ari garelako gure privilegio egoeraren inguruko irakurketa bat. Eta hortik ateratzen zaigu lagatze hori, eserlekuarena. Botera ez egiten dugunean politikan beste kontua da. Eta igual ez gaude enprest, gure eserlekua kasu honetan emakumei ustera. Eta hori niretzat grabea da, baina bueno. Ze polita autobusaren metaforarena. Bai, gertatzen da, Eta ez beti, hor uste dut gauza bat dela, eserlekua edo botere transmisio hori ematea modu automatiko batean, eta beste pertsonari agentziak kenduz, hau da, bai, nire eserleku bat hori, emakumea zarelako, eta jazta, edo eserlekuaren lagapen bat eginda kritikoa dena, eta eskaintzea. Eta ikuste eta irakurtzea zein da benetako egoera, ez? Ze zaurgarritasun egoera bat irakur dezakegu, baina gero igual pertsona horrek ez du eserlekua nahi, edo beste ardatz edo beste ezaugarri batzuk sartzen dira hor jokoan, ez? Orduan, ireki behar dugu gehiago ikuspegia eta konplexuagotik begiratu, ez? Ez bakarrik emakumeetagatik, eseri, edo ez kuotena ere, nik asko lotzen dut kuoten kontuakin. Ezartzen direnean kuotak interesgarria da, edo izan da, diskriminazio positiboaren kontua, izan da. Baina ja badauzkagu tresna batzuk, zeintzuk balio diguten, pentsamendu eta irakurketa kritiko batetik zabaltzeko ikuspegi hori eta esateko, emakume izate hutsagatik, edo LGTB pertsona izate hutsagatik, edo adinekoa izate hutsagatik, aukera hori egon beharko luke, eta ireki beharko genizkieke pertsona horiei boterearen sarbide hori, baldin eta guk egiten badugu errebisio kritiko bat gurea. Ezain bestea, ez? Bestea bai zaurgarria gisa joa utziko dio nire lekua. Eske feminismoak esaten duenez, emakumea da, ez dut mobidearen nahi, orduan utziko diot eserlekua, edo zerrendetan postua, edo dena delakoa berdin dit, ez? Niretzat hori konfliktiboa da eta uste dut urteak beharko ditugula hori aldatzeko edo buelta emateko. Bai, nik uste dut, tailerretan eta horrela ikusi izan dut, nola, egiten dugu ariketatxo bat dela nola baiteko grafiko bat, isa da denbora eta i da indarkeri intentsitatea, ez? Bakoitzak erabakitzen du zer dan topea eta zer da minimoa, ez? Eta egiten dugu bizilerroko grafiko bat. Kolore batez zein jaso dugun, eta beste kolore batez zein eragin dugun, ez? Eta, oso kriston subjetiboa da, baina oso interesgarria da, ez, grafikoak ikustea, non gurutzatzen dien, zein dago bata besteren gainean, eta batez ere nola bukatzen duen, ez? Eta bai ikusi dut, gizonen artean, normalean, bukatzen dula beti ia minimoan, hori jartzen dute, eta jasotakoa da eragindakoa baino handiagoa. Orduan, biktima-biktimario hau esan duguna, eske kokatzen dira biktima bezala. Eta hortik, zaila da baita ere, ez? Zeo zer eraldatzea, ez? Ni zapaldua naiz, orduan zer aldatu behar dut. Ni zapaldua naiz, aldatu behar da estatua, sistema eta zapaltzen dagoena, ez? Baina, agian hori, buelta bat ematea eta beste modu batera ikustea, desblokeatzeko hau eta ez kulpatik
inoiz, baino bai, ikustea badagola beste modu bat. Bueno, mugimendutaz hitz egiten ari garela, ni badaukat beste galdera gatazkatsu bat. Eta Euskal Gatazka aipatu dugu, Bueno, Euskal Gatazka hitz egitea ere, bueno, askotan Euskal hontan, herri hontan gatazka asko egon dira, armatu horietako bat. Baina, bueno, argi dago Euskal Gatazka horren balio nagusiak maskulinitatearen hitz egiten ari garen balio hauekin nolabait lotuta egon da eta azken hamarkadetan. Baina, bueno, aldaketak ere egongo ziren, ez? Euskal Gatazkatik gatoz eta age garaian gaude, o age garaian ondorengo urteetan gaude igual. Uste duzu zerbait aldatu dela zentzu hortan? Inkluso borroka ulertzeako garaian, edozein borroka sozial edo borroka hitza. Claro, militantzia eredua, ez daukagu hor. Militantzia eredua nola funtzionatu dan Euskal Herrian, ze konpromiso maila eta sakrifizio maila nolabait, konpromiso eta sakrifizioa nahastu egin da, oso goian gainera eta hori kriston harremana dauka maskulinitatearekin. Hain zuzen ere, adibidez, protagonismoarekin, Euskal Gatazkan historikoa eta zeintzuk dira oroitzen ditugun pertsonak gizonezkoak dira normalean, protagonistak gizonak dira, eta ez dira bakarrik gizonak egon. Orduan, bai, ni kriston lotura ikusten dut, eta bai ikusten dut aldaketa bat egon dala, sasi aldaketa bat egon dala, hori, militantzia ereduarekiko. Ez, pasada egotetik esaten zena, ez, 24/7 militantzia, eta orain badirudi beste modu batera gaudela, baino maskulinitatea oso gustora dago hortan baita. Oso eroso sentitzen da, eta jarraitzen da egoten sakrifizio hori eta venga, todo, batxorro. Hori jarraitzen du egoten. Orduan, bai. Bueno, bai, nik uste dut, hor daukagula gudariaren figura eta borrokalariaren eta iraultzailearen figura eta horren bueltan sortutako iruditeri maskulino hori guztia. Bai egia da, eta zerbait positiboa esatearren, mugimendu sozialak Euskal Herrian oso anitzak direla, eta zentzu hortan, borroka moldeak batean edo bestean aldatu direla, eta feminismoari esker nola zaintzak hartu den zentralidadea, eta militantzian ere zaintzak daukan presentzia hor dago, eta nik hor dagoela, tirabida moduko bat, eta politika edo borroka sozialak ulertzeko moduak bai aldatzen ari direla, baina batzuk oraindik ere resistentziekin, ez? Eta nik gaurkoan nahi nuen ekarri, Twitterren gertatutako eztabaida bat, ze jakin badakigu Twitterren oso, bada sare sozial nahiko erabilia, eta batzutan praktikoa izango da, batzutan transmititu dezakegu esan nahi dugun hori oso modu eraginkorrean, baina beste batzutan bada oso tresna erasokorra, ez? Eta violentzia asko dago Twitterren, eta batez ere militante politikoen artean ematen den violentzia. Nik gudariaren edo iraultzailearen edo borrokalariaren figura horren bueltan nahi nuen ekarri, aurrekoan irakurri nuen txio bat, kasu honetan Eugenio Aranburu herri batasuneko mahai nazionaleko kidea izandakoren emazteak idatzi zuelako txio bat, txoren heriotzaren 25. urte horrena zela eta txio bat egin zuelako emazteak, eta ondorioz txiolari batek idatzi zion honakoa. Eta zan, iraultzaile batek edozer gauzetarako prest egon behar du.
bere buruaz beste egitea pentsamendu burges bat da. Zure bizitza zurea dela pentsatzea. Iraultzaile baten bizitza taldearena da. Hartu zuen erabaki hori hartu zuen erabaki hori kontra iraultzailea da. Orduan, hau konfliktiboa da justuki, gai pilo bat, daude hemen tartean, baino honek erakusten du, oraindik ere batzuk nola ulertzen duten iraultzaile izate hori. Eta bizitzaren zaintza eta sostenigarritasuna eta hori guztia zerekin lotzen duten, kolektibotasunarekin argi dago, lotu behar dela. Baina horrelako hitzak irakurtzea Twitterren, gogorra da, niri gogorra iruditzen zait, eta guztiz lotzen dut maskulinitatearekin. Esan nahi dut, nola ulertzen dugun borroka bera, nola irakurtzen ditugun gure borrokakideak, eta beste hainbat kontu, eta zuk aipatu duzuna lehen, 24/7, bai, baina zu militantzian egon alizateko beste batzuk igual ezin dira egon. Eta beste batzuk egon behar dira, beste gauza batzuk egiten, zu hemen zaude bitartean, Orduan, hori guztia oraindik ere dago lantzeke eta horren bueltan erronka pilo bat daude, Bai. Bueno, igual azken blokera sartuko pasako gara. Vale. Laugarrena da pixkat ja izteko zer egin dezakegu, Ze deseraikuntza edo lanketa prozesu hauen aurrean zer egin dezakegu edo ordu monogaukat hemen galdera, da maskulinitateak ze prozesu egin behar du bere izaera hegemoniko horren ezaugarri nagusiak deseraikitzeko, subjektu batean antolatu behar da edo nola egiten da. Nik ez daukate erantzunik, egia da. Gizon taldeen inguruan hitz egin dugu. Eta argi dago gizonon arteko espazioak sortu behar direla, kontzientziaziorako. Baina aldi beran ere badakit, berdin dit alderdi politikotan, berdin dit gizarte eragiletan, eragile sozialetan edo dena delakoa sortzen direnean taldeak edo sortzen denean eta zutabiok badakigu. Formakuntzaren bat antolatzen denean, badakigu baten bat baino gehiago behartuta etorriko dela. Eta hor dago lehenengo muga. Esan nahi dut, hortako izan behar dugu kontzientzia bat, eta izatea, etorri behar nahi zona, hori, nire alderdiko, nire eragileko feministak esan didalako, eta, jartzen duelako plan feministan, eta orduan bete behar dut, Eta ja, behin beteta, bakean utziko daute. Eta hori da gaur egungo tonika, gaur egungo dinamika horren bueltan. Orduan ez dakit interesgarria litzateken gizonen arteko espazioak sortzea, espazio politikoetan. Ze hortako behar duzu batetik implikazio bat, behar duzu kontzientziazio kolektibo bat eta egonkorra izango dena. Ze hortako, bai, konpromisoa dago, baina konpromisoa ere egonkorra izan behar da. Ez badago egonkortasunik, gero, konpromiso hori jungo da, eta oso modu lausoan geldituko da hor. Orduan, eragileen baitan sortu espazioak bai, baina ze baldintzetan, hori da kontua, niretzat. Eta bestetik inkluso sortuta ere, talde ez misto bat gizonena, imaginatu sortzen dugula edozein eragiletan, ez mistoa den talde bat gizonena, zein puntura arte galduko genuken zeharkakotasuna hortan, Esan nahi dut, ja talde batean egoteak, kentzen du, bestelako esparruetan ere, jarri behar duela nire begira hori, nire autokritika hori, nire kontzientzia hori, Eta batzutan, bai, talde berezituak egiten direnean, interesgarria da, ze zentralidadea ematen zaio gai horri, eta sortzen da espazio bat, interesantea dena, lanketa hori guztia egiteko, baina emakumeen kasuan, ez igualen beste gizonen kasuan. Ze emakumezkoek ez dute galtzen zeharkakotasuna, esan nahi dut, gaia ez dute galduko edo behintzat dominazio, sumisio edo desoreka hori, genero artean ematen den desoreka hori oso presente izango dute berdin dit, talde ez mistoan edo ez mistoan, edo mistoan, kanpoan edo barruan, ze hori jasoko dute eta biziko dute etengabean, gizonon kasuan ez.
Orduan, ematen talde bati artikulazio minimo bat, bueno, arriskutako bat, niretzat bai dala galtzea zeharkakotasuna egin batean, ez? Hau da, talde bat sortu bai, baina baldin eta balintza batzuk betetzen badira bestelako esparru edo bestelako espazio batzuetan, ze bestela ez dauka zentzu askorik talde bat sortzeak, ez? Orduan, ez dakit subjektu baten bueltan, eta lehen aipatu dut. Ja, subjektu unibertsala garen zergatik sortu edo bildu edo espazio bat sortu subiektutasuna kontuan hartuta, ez? Gizonon kasuan. Nik zalantza daukat. Bai, kriston mobila da. Niretzako hori zer egin, ze estrategia hartu, da hemen agian oso subjektiboa den zeo zer, ez? Zer egin da, hori ideologikoki, ez? Eztabaidagarria izan daitekeena, ez? Zer egin zapalkuntza baten aurrean? Zeintzu dira estrategiak? Joan zaitezke estrema batera, gizonen desagerpetara, akatu danak, hori da estrategia bat. Baina, bueno, esan nahi duena da, defendagarria edo ez direla orain esango ditudan gauzak. Hau esateko da, besterik ez. Orduan, hemen, lehen esan dugun eztabaida ez, maskulinitatea, gizontasuna, generoa bera generoarekin bukatu behar dugun, edo ez, hori ez, osea, zertan lan egingo dugu eta zertarako. Zein da helburua eta helburu horiek betetzeko ze puntu bete behar diran, ez? Eske ez da erresa. Baina, nire lagun batek esaten zuen bezala, el ser es lo que es por lo que hace, ez? Ez irakurtzen dugunagatik, ez pentsatzen dugunagatik, baizik eta ekintza, ez? Zer da egin behar duguna, ez? Osea, zer da egiten duguna, markatu. Eta niretzako hor dago garrantzia, ez? Zer da aurrera ematen duzuna, ze aldaketa egiten diran. Formakuntzak oso ondo daude, eta liburuak irakurtzea baita ere, baina ez baldin badira tresna bat bihurtzen ekintzarako, niretzako dira gauz hutsak, ez? Osea, zualtestu irakurri post-liburu, maskulinitatearen inguruan, baina ez baldin badu balio zeo zer aldatzeko errealitatean, bada literatura zuretzako, eta hori. Orduan hori, ekintzarako tresnak bilakatu behar dira, bestela ez da ezer. Eta gero bai, estruktura vertikaletan areagotzen dira zapalkuntza ardatza, osea, bai, hori da. Orduan, horragian komeni da baita ere estruktura bera edo antolatzeko modua ahalik eta horizontalena izatea. Hori hasiera puntu erresago bat jartzen du hau berdintzeko, ez? Eta, ni badakit zaila dela hainbat erakundetan eta joko politiko hontan, ez? Helburuak eta denborak betetzeko baliteke vertikaltasuna beharra izatea. Baina, fijatu behar gara baita ere, importantena ez dela bakarrik helburu politikoa, bukaerakoa, baizik eta bidea dela politikoa baita ere, eta niretzako da garrantzitsuena, bidea. Orduan hortan fijatzea eta harremanak aldatzea eta aldatzea. Horrekin geldituko gara. Helburua ez da helmuga, bidea baizik, eta bidea egin behar da. Eta praktikara eraman behar da, irakurritako hori guztia, ikasitako hori guztia, baina batez ere desikasi. Orduan, hementxe utziko dugu, gaurko saioa, eskerrik asko pantailaren bestaldean egon zareten guztiei, hemen dauden teknikariei, Aiora eta Iratzarreko kidei ere bai, itziarri. Ondo izan.